Gaztea naiz eta nire militantzia politikoagatik atxilotua nago. Gaztea naiz eta nire militantzia politikoagatik atxilotua nago. Gaztea naiz eta nire militantzia politikoagatik atxilotua nago. Gaztea naiz eta nire militantzia politikoagatik nago atxilotua. Gaztea naiz eta nire militantzia politikoagatik atxilotua nago. Gaztea naiz eta nire militantzia politikoagatik nago atxilotua. Gaztea naiz eta nire militantzia politikoagatik atxilotua nago. Gaztea naiz eta nire militantzia politikoagatik nago atxilotua. Gazte bat gehiago ez. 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 Euskal Estatu Sozialista dugu helburu. Euskal Herriko 7 lurraldeak aintzat hartu eta egungo klase zapalkuntza gaindituko duena. Bide horretan, egungo ukazio eta zapalkuntza egoeratik, prozesu demokratikoaren bidez, Euskal Herriaren autodeterminazio eta lurraldetasuna aintzatetxiko dituen eszenatokira salto egin behar dugu. Bide horretan, gazteok ezinbestekoa gara. Gu bai gara herri honen oraina eta baita etorkizuna ere. Guk, independentzia eta sozialismoaren aldeko hautua egina dugu. Klase bereizketari gabeko mundu batean sinisten dugulako. Non identitate eta errealitate nazionalak modu integral batean garatuko diren. Sexu genero bereizketari gabe. Zapalkuntza oro desagerraraziz. Honela, pertsona askez, osaturiko mundu aske bat sortzeko. Izan da mugimendu eta iraultza guztien motore, eta horregatik da hain zuzen errepresio mota guztien jomuga. Euskal gazteok antolatzen hasten garen momentutik etengabeko mehatxua jasaten dugu. Azken hamarkada batez ere latza izan da, ehundaka gazte izan bai dira atxilotuak, torturatuak eta espetxera zigortuak. Hemen gauden eta atxilotu dituzten gure lagunen aurkako polizia operazioa urriaren 22an eman zen. Bertan, goizeko ordu txikietan, dozenaga polizia gure etxe, gaztetxe eta elkarteetara sartu, bertan zeudenak atxilotu eta gainontzekoei alde egitera behartu zigutelarik. Gazteria da herri honen oraina eta geroa. Inork ez digulako ezer oparituko, beharrezkoa da unibertsitate ikastetxe, herri eta auzoetan lanean jarraitzea. Borrokan jarraitu behar dugu. Soilik borrokaren bitartez lortuko baitugu gure eskubideak zapalduak izatetik bermatuak eta errespetatuak izan daitezen igarotzea. Euskal Herritarrok gure ideia politikoengatik jasaten dugun errepresioarekin amaitu behar dugu. Honekin amaitzeko irtenbide bakarra guztion presioa, herriaren presioa da. Gu guztion ekarpen txikia oso garrantzitsua da. Bakoitzak bere harritxoan jarriz errepresioa geldituko duen herri harresia sortuko baitugu. Zentzu honetan, Ipar Euskal Herrian ezker abertzaleak gainerako eragile sozial, politiko eta sindikalekin sortu duen mugimendua eredugarri iruditzen zaigu. Izan ere, hainbat herritarrekin bilduz, ideia eta identitate ezberdina daukan herritarrak euroaginduaren kontra posizionatu dituzte. Eta horrela izateko laguntza eta babesa eskaini diguten guztioi, gure eskerrik beroenak eskaini nahi dizkiogu. Horregaitik hartu dugu Ipar Euskal Herria etortzeko hautua. Gure etxeetara sartutako polizia armatuek beste biderik utzi ez digutelako. Beraz, gure herrietan lan egiteko ezintasunaren aurrean, etsipenean erori baino, orain arteko indar eta ilusio berdinarekin borrokan jarraitzeko konpromisuan berresten gara. Egun bizi dugun sistema kapitalista heteropatriarkalak posatzen dizkigun baloreak kapitalismoaren logikaren mesedetan daude soilik. Individualismo eta kontsumismoa bezalako baloreak inposatzen dizkigute gazteoi. Zapalkuntza oinarri duen sistemaren biziraupenerako. Pertsona askez osaturiko mundu aske bat helburu dugunez, kolektibotasunean eta dokumentatikat izango diren baloren alde borrokatzen dugu. Hezkuntza bizi dugun sistema erreproduzitzeko tresna da, eta ikasleok sujetu hutsak. Euskal sozialismoa sinisten dugulako beharrezkoa da sistema hau iraultzea.
Euskal kurrikuluma sortzen ari gara. Gure historia ikasi nahi dugu. Euskal Unibertsitatea sortu. Benetako Euskal eredua garatu nahi dugu. Hauek baitira Euskal Hezkuntza Sistema Nazionalaren oinarriak. Interes ekonomiko eta politikoak lehen etxiz, Euskal Herriaren ustiapenari bide eman diote urte luzeetan zehar. Guk amalurraren defentsa burutzen dugu. Amalurraren errespetuan eta honekin elkarbizitzan oinarrituriko ereduan sinisten dugulako. Euskarak eta euskal kulturak egiten gaituzte euskaldun, gure ondarerik preziatuena baita. Gazteoi dagokigu ezagutzea, garatzea eta bir sortzea, Euskal Herria euskalduna lortzeko. Euskal gazteriak sistema patriarkal eta kapitalista neoliberalean oinarritzen den edozein estatu zein nazioaren askapen borrokarekin bat egiten du, imperialismoaren kontrako borrokan gure ekarpena eginez. Alde batetik, askapen nazionalaren aldeko herriekin independentzia aldarrikatuz, eta bestetik, askapen sozial eta ekonomikoaren alde dauden herriekin beste eredu bat eraikiz. Zentzu honetan, munduko askapen mugimenduekin bat egiten dugu, haiekin harremanak sortu, eta independentzia eta sozialismoaren bidean 11 herrik elkarlanean dihardugu. Horrela, borroka honetan egin dezakegun ekarpenik onena Euskal Estatua erdiestea da. Egungo gazteok lana bilatu, etxebizitza eskuratu edo gure bizi proiektua garatzeko geroz eta zailtasun gehiago ditugu. Merkatuan daude lanik prekarioenak ematen dizkigute eta etxebizitza bat lortzeko hipotekaren sokara lotzen gaituzte. Honek erakusten digu gizartearen kolektibo zapalunetakoak garela eta beraz zapalkuntza honi aurre egiteko borroka besterik ezaigula geratzen. Emakume gazteok berdintasunaren belaunaldian bizi garela entzun behar dugu etengabe. Hala ere, sistemaren aldetik etengabeko zapalkuntza eta eskubide urraketak pairatzen ditugu. Horregatik, guk emakume eta gizonen arteko benetako berdintasunaren feminismoa aldarrikatu eta borrokatzen dugu, harreman askeak eraiki, emakumeen botere hartzea bermatu eta azken finean jendartean merezi dugun lekua guk hartuz. Gazte boterea eraikitzea sari gara. Gazte sumiso eta kritikoen eredua apurtzen dugu. Errebeltasuna, ilusioa eta amesteko gaitasunaz, egunez egun Euskal Herria eraikitzen dugu. Gora Euskal Gazteria! Independentzia eta sozialismoarekin amesten dugu. Horregatik belaunaldi lotzen gera borrokara. Etsaiaren jopuntuan egon arren, ezin izan dute eta ezin izango dizkigute ametsak zapuztu. Amesten dugun herri hau eraikitzeko, gazteon ekarpena funtsezko baita. Gu bai gara herri honen orain eta geroa. Euskal Herria maite dugu eta harro gaude gure herria askatasunera eramango duen olatu geldiezinaren parte izateaz. Herriz herri, auzoz auzo, zabiltzaten gazte guztiei besarkada iraultzaile bat. Garaipena gurea da, animo eta segi antolakuntzan eta borrokan. Gora Euskal Gazteri errebeldea! Gora!